Kaixo, Asier eta Laura. Kaixo, Dumi, egunon. Kaixo, egunon. Egunon, chavalería. Un coche volcado sobre la vía del tren, una persona fallecida y que había una cría atrapada. Ekitaldi interesgarria izan da. Oso erreza da, momentu baten denan kaskora jartzen da. Azken finean egunerokotasunean gertatzen den zerbait delako eta ez dugulako horren kontzientziarik. Askotan ez diogulako benetan daukan garrantzia ematen, konturatzen ez garelako edo besterik gabe zerbait momentu bateko gauza bat bakarrik dela pentsatzen dugulako. Tira jende zuekin ari naiz, esan dizuet batzuen laguntza beharko nuela. ¿Cuántos tenéis carnet de conducir? Toki interesgarria eman dio ekitaldiari. Transmititzen du ondo zeintzuk izan daitezkeen benetako segurtasun neurriak hartu ezean izan ditzakegun ondorioak eta kontzientziatzen zaitu. Interesgarria iruditu zait gai hori aurkezteko eta argi izan ditzakeen ondorioak adierazteko modu desberdin bat delako eta ondo adierazten duelako zein den egoera hori. Aksidente bat izan duten pertsonen testimonioak entzutea onkitu egin nau. Adibidez, atera denean istripu bat jasan duen pertsona bat hitz egitera. Yo salí despedida del coche y lo que veis, si tú vas bien, respetando las señales de circulación, si llevas el coche en buen estado y la carretera está bien, no tiene por qué ocurrir nada. El problema está en quién lleva el coche y cómo lo lleva. Se bajó de mi coche y fue, bajarse de mi coche y enseguida se produjo el atropello. Hunkigarria, ura bizi izan duten pertsonek edota haien ingurukoek bizi izandako edo jasan izan duten egoera ondo transmititzen duelako. Oraindik ez dut gidatzen, baina gidatzeko momentuan, arreta handiagoa izango dut. Oraindik ez ditut 18 urte, eta beraz ez dut konduzitzeko aukerarik izan. Adibidez, nik kontua izango dut. Atentzio gehiago jarriko dut. Ni gidatzen dudanean, ez dudala gidatzen oraindik, baina gidatuko dudanean edota nirekin gidatzen doan pertsonari.